Urriak 31 egutegiari dagokionez, San Ampliado eguna. Eta gaurko egunean, ze gehiago? Adibidez, urtia bukatzeko 61 egun falta dia. Ze gehiago? Bai, gaur gabean, gau beltza izango da. Eta mamuak eta bar aterako zaizkigu. Akabo mamua. Eta hau bain ze, errefusen ontzira, organikoan, inorganikoan, nun bota berden di. Mamuak nun beziklatzen dira. Bueno, lagunak, hemen txeak nekane martiarena, zemu zuetzea mamua, no? Ez. Vale, hemen mamu artian nabil eta ez dakit. Bueno, badakit gau beltzan arira zatozela, eta nekane, zu gau beltzari buruz gauz asko dazkizkizu, ezta? Eta gehien bat, oi hartzungo gau beltza, ezta? Bai, ni oi hartzu arranaz, eta aigia gau beltzakin bai lania. Eta ze berri jatea zue, oze... Bueno, basi ginen 2014an, eta pentsa geoztik, gauz asko inditugu, bai? Gauz asko indituzue, bueno, eta nekane, gaur gabian protagonistak kuiak izaten dira. Baita oi hartzun ere bai? Bai. Babitu gaur hemen CRS eta EAR ingo deun, eta ez dakit hau, ze da, bizikan? Zikiston golpe eman diot. Emaiok? Emango dio beste bat? Emaiok laso. Ez dakit, bueno, ni ja nervioso galtzen hasi naiz. Ingo deuna da kalabazakin eta txitxirioekin talo ehar bat, eta aldi berian ondo perak. Eli! Bueno, lagunak eta nekane, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gean errezetakin. Esan dizuten bezala hemen kalabazakin, ingo deuna da, tipulina ondo gorritu, gio kalabaza laukitxotanin, eta potxatuko deu tortilla patata izango bazan bezala, tipula kalabazakin. Gio bai, majau bat ingo deu, eta beraztu ingo deu kalabaza hori. Zerrekin, pipermina, batzu jale batzuk, komino pixkat, botako jo, nasketa ingo deu, azkenengoa tomate botako deu, eta hori botako deu kuian gainea. Eta ikutziko deu nasketa hori gero laguntzeko gure talua, bale? Talua ingo deu era berezi batian, zergatik? Ez deu ingo harto irinakin, betiko mitikoa dela, baizik eta txitxirio irinakin ingo deu. Eta txitxirio irina prestatzeko ingo deuna da. Bota batzu lehorra, oreganua, piperrautza, kurkumare bai, eta baita ere bikarbonato pixka botako dio. Eta oidena ondo nazteko, urakin naztuko deu, eta gero hemen dazkau txitxiro ja egozita osoikan botako ditugu bertara, eta dena naztuko deu, utziko du reposo pixkaten, eta bingo ditugu talua bezala. Sartaian pasa eta talua prestatuta. Hoi gutxi balitz, bi gauza gehiago ingo ditugu laguntzeko. Bat, kinoa egozingo deu, behin egozita honean zukatuko deu, iragatzi, eta salteatu ingo deu, lagungarrire bai jartzeko. Eta hemen ingo deuna da, saltxa berezi bat. Dakau, jogurra, limoia, baratzuri gordina hartuko deu, txiki ingo deu, eta naztu ingo deu. Orduan izango da, talo pixkat, kuiakin, kinoa prejitua, eta lagungarri, saltza bat jogur da batzu iduna. Ados? Oso gustatzen zait. Ondo, bueno, a ber, zerrekin lagundu behar zuen. Bitu, masatxo egiten jarriko zea? Baina, guazen. Bale, ingozuna da gauza bat, hemen pixauta dago. Urare bai, eta baitare txitxirio hauek. Baina, gainuntzeko osagai hauek, botako zu bakoitzetik pixkat, bale? Goiaraka da bat. Hemen lagoizut, bai, baratzurila, oreganua, piperrautza, botako dugu baitare hause, eta bestea, bikarbonatua. Hor dazkazu, emango izut ontzi bat, eta bertan moldatu, mingaina bat emango izure baitena nazteko, bale? Ifi joiaz nerekin? Bai, noski, nola ez. Bale, ba. Ikusi benetako azeala, eta ni guztua nago, Bueno, eta aldi berian mingaina eman berdeu, ez mingaina nahi bakarrik, baizetan gure mingaina jadoz. Ni hasiko naiz, hau potxatzen, eta martxan jartzen ebai, bale? Nik, hau, Joseba, osua, dena? Hori dena, hoi pixatuta dakau. Gatza pixkate bai botako jozu, xoxito ez gehibiliko, ez da? Ez. Bale, ba, hemen txe behitu gaina, kalabazan, gatza. Earra, lehorra. Nekane, gaur Euskal Herriko bastarraskotan gaur beltza ospatzen da, ez da? Nondik handator historia hau?
Bueno, a ber, berria da, hemen badirudi jende bate pentsatzen du igual zarra dela, eta bueno, nik uste dut gau beltza ez dela behin ospatu. Egia da, gu Oiartzunen hasi ginen 2014an, eta aldez aurretikan, motrikun edo zarbait egiten da, mino, ez da festa. Hain berria da? Bai. Ez da 10 urte? Ez. Ez, A ber, festa bezala, Joseba, Beste gauza bada, ni bilinitzam garai batean Oiartzungo baserritan eta galdezka, eta oierrara olazak baditu artikulu batzuk, idatziak, eta hor ere bada web orrialde bat ahotsak.eus, eta hor beira, eta egia da guratxon amonak bai iten zuten kalabazak ustu, kandela jarri, neri Oiartzungo atxona batek esaten zian, neska gaztiak beldurtzeko eta izutzeko jartzen genuen kale iskinetan, baino festa, asmakizun berri bada. Festa etzeon, bai, ustutzen ziala, kalabazak eta baita arbilak bai. Arbilak gila da zailagoa da, baina garai hortan arbila zakaten, orduan arbila ustutzen zuten, eta, hola... Eta belatxua eta argitxua jartzen ziren barrune bai, eta berezik izen jendia beldurtzeko, eta baino festa, gure asmakizun bada. Festa etzen existitzen, gure amonak ez zuten iten. Eta Halloweenetik handator, zer ikusia daka Halloween gau beltzakin, egun berdina da, baino... Niretzako egun berdina da, baino baloriak eta ez dute zer ikustekoik. Zer desberdintasun topatuko genitun? Bueno, guretzako gau beltzak baditu, Halloweenek ez ditun balore batzuk, eta izan dateke, euskera, lehenengoa. Gu euskalduna geha, orduan guk ospatzen dugun gau beltza euskalduna da, ez da Halloween, ez? Dudi gabe. Aipatzen izun, neri baserritarrak esaten ziatela, gizonezkoak emakumeak beldurtzeko, ez? Guk iten duguna da, berdintasun aldarrikatzen dugu, eta mozor horren azpilan berdintzaigu gizonezkoa don, neskadon, denak dakagu beste bat beldurtzeko gaitasuna, eskubidia, ez? Beste gauza bat guretzako garrantzitsua da nola osatzen den gau beltzo, ez? Parte hartzia, ez? Guk osatzen dugu herriko gaztiakin, herriko eragile ezberdinakin, ez? Eta Halloweenek adibidez ez daka parte hartze hori, ez? Ados. Beste guretzako garrantzitsua da, natura zaintzea, gure izaera euskaldun aldarrikatzia, ez? Eta Halloweenek gauza horiek ez ditu. Halloweena dakana da truko trato famosu hori, etxez etxe eskian, ez? Eta eskian ibiltzeko, ez da? Eta egia da, gau beltzian... Elanean, baino beste mingaine bai esan dugu, Emaida kutsara txiki bat hau botzeko igual. Bai, tori, oso ondo. Emango izu goiara txiki bat, eta bakoitzetik pixia gota. Esaten izun, igual toki batzutan itxan dutela baitare eskian ibiltzen diala. Eibarren badakit eskian ibiltzen dia, eta hor sortu dute xinguli, manguli, goxokia guri, olako esaera bat, eta gu Oiartzunen ez gai ibiltzen eskian. Itzen ditugu, beste gauzatxo batzuk, baina toki batzutan ez dutukatuko ibiltzen diala eskian. Baina niretzako da izaera horretan, balore horietan do diferentzia, naiz eta egun berdinean eta kalabazak ere erabili, bai Halloweenen eta bai guk, baina guk erabiltzen dugu gure atxonamonak erabiltzen zituztela. Eta esan dezun bezala, hau nahiko berria dela, hemen 10 urte joala, bai barren beste gune hauetan esaten izan ere bai hain berria da, guantxe hasi berri da, o beste ikutu batzuk bai lehenu emate zioten edo... Ez, nik uste dut berria da orokorrian. Basate izut motrikun katu beltza edo ospatzen zuten, gero gu hasi ginen Oiartzunen gau beltzakin, eta hortikan aurra topaguni hasi zen, formakuntza batzuk egin genitu nahi barren dela urte batzuk, oraintxe topaguniak ere indu formakuntza bat online, urriak 5an, eta hor asidia, herri gaio asidia, ez dit gota gatzakakonean. Nik asko hitzeiten dut, eta sukaldatu gutxi. Maizea. Eta hor hau txadan abota dituzu? Bai, denak. Denak, bale, oso ondo. Bikarbonatua falta zaidak, Oso ondo, hori bota txorrota txiki bate bai. Eta zezan behar nizun, adibidez, zergatia esan zenun, hau biharra dakau hau azteko, o zergatik hasi zinaten historiunekin? Nik ikusi nulako 2013 urtean, ikusi nun Oiartzunen hasi ziala Halloween ospatzen gaztetxo batzuk. Tordun pentsatu nun. Zergatik ez guria, ez da? Zarbati emer dugu. Tordun hasi nintzen, Oiartzungo baserritan pixka bat, beira, atxonamonakin izketan, ospatzen zenuten, etzen uten ospatzen, zeiten zenuten, zeher, eta orduan hasi nintzen, esate izulen hori oierrara horazen artikuluk irakurtzen eta orduan xanu, basmatu behar dugu festa bat. Eta festa hori asmatu zen duten, eta zerrekin hasi zinaten, nola azten da festa hori, ze topatuko dugu bertan? Guk festa azten dugu sua pisten. Egiten dugu borobila handi bat, denak elkarren onduan jartzen geha, eta sua pisten dugu. Afari bat iten dugu suaren inguruan, denak, herritar guztiak alkartzen geha, eta bakotxak... Euskalduna hori ere bai, Bai, eta bakotxak etxetik ekarritakoa, ze horreren guretzako garrantzitsua da komunitate bat sortzen dugu, eta partekatzen dugu nere bokadilua, zure patata tortillakin, eta zure arrozakin, eta hor komunitate bat sortzen dugu,
sua pizten dugu, beldurrak idazten ditugu, hori ere guretzako garrantzitsua da. Beldurrak idatzi norbeanak, eta gero parketekatu danekin, edo... Bueno, nahi duna partekatu, beldurro gero erre egiten ditugu, ez? Eta orduan guretzako ere garrantzitsua da, aitortze bat badago, beldurrak dena ditugula, ez? Zuk izango jozu eriotzari, beste batik armiarmari, eta beste batik bakardadeari, eta iluntasunari. Orduan, beldurroiek idatzitzen ditugu, eta beldurroiek baita ere, hobeto kudeatzeko urtean zehar, bai, eta bueno, basurtara botzen ditugu, erretzeko, eta eraman ditzen, ez? Eta gero egiten dugu beldurrezko ibilbidea, Joseba. Beldurrezko ibilbidea? Bai. Beti ezberdina, azkeneko urtetan hilerrira joten geha, beldurrezko ibilbide hortan jendia do, sustok ematen eta gero beti bukatzen dugu akerrakin. Suzko akerra ateratzen dugu, zezena ez, akerra, eta bukatzen dugu herriko plazan, suzko akerrakin. Ze, ona. Eta ze urtan bukatzea hori? Hori guandikan jak gau erdi biden, okoz arte ibili behar da? Samarrak aieka. Guazten ja zazpiter dia sortziak aieka, eta nola famili giroko ekintza baden eta aurrak eta badauden, amarrak aieka bukatzen dugu. Eta hori dena mozorruak, historiak, kudeak, eta zenba jende zabete hori dena antolatzen, nola iten dezu? Bueno, hori ludotekatikan hasi ginen, eta ludotekatikan iten dugu, baina gero egia da, herriko jendea tortzen dela laguntzea, eta herriko bestain bat eragile, antzerkitaldeko gaztetxoak dira, izkutatzen dianak eta beldurrak edo sustuak edo izuak jartzen dizkiguten aguri, ez? Soinueneko lagunak txalaparta jotzen dute, eta bueno, beti badakagu herriko eragiletan urbanakoak guri laguntzen, ez? Nahiko jende biltzea laguntzen, deialdi jain berda jendea laguntzeko, o nola dipo panorama? Ez, guia pentsa 2014an hasi ginala, eta jau jartzunen oso errotua do gau beltza, eta orduan, bai aurrak, bai familia, bai eragileak, bueno, badakite, gu ja gau beltzakin... Martxan zaudetela, eta... Hoxe. Aurtengo historia iaia antolatuta aukiko zu, ez da? Dena inaziok, dena ina, bai. Gatxitxarek eta tripan hasi zaizkio gaur gaubeko gauzak abenotatzen dian. Bai, aur bat baino gehiago, teldu bat baino gehiago, aspalditik hor da gil. Gau beltza. Bai. Bueno, oso ondo. Hor, kontua guztien dut, ura hau zan pixatutakoa eta botazu kinoan pixatu urgetxegi botazu. Baina ez da okuidoikan, itxura nahiko hona daka. Bai. Igual lingo deuna da gero txitxirio irin pixka gehiago bota, baina igual ingo zuna da hauek nastu. Eta mingainakin emango jozu. Eta nere bihatza, Joseba, zure bihatzak horre harrapatuko ditugu. Hola, xe. Eta dana balegua. Dana barroa. Harrapatu dana eta azartu barroa. Eta txitxirioen ere bai pusketa atzu topatzia. Orduan, pixka, mingainakin nola puskatu, baino ez dezein guztiz. Ados. Bale, emere tipula martxa hartu digu. Iko deuna da kuia bota bertara. Eta, manjabo, iten hasiko nahize bai. Bale, bago atxerrek itxarrak aurrea, Oso ondo. Taluan nazketa indeu, igual inberko diuna da pixka biguño bleo, pixka tiringe jogota. Baina gelditukoa ezin hobe. Bale, hau listo. Eta, gero mahagoa ingo deu, kinoa egosten jarriko deu, baina bitartean erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Erki. Bakizu noa jungo gean? Seidak. Zestuaino jungo gea, eta gaur nola ez, kalabazak ikusi ditugu. Guazen Mikelen baratzea. Apa Joseba, egunon, Mikel naiz, Azpeitiko Sakona etxaldekoa, eta hemen gaude zestoan, Iraetako bailaran, barazki gehiena amendazkau ez, eta gaur erakutsiko dizuet, kalabaza mota bat. Hemen atzien ikusten dana kalabaza da, horietako batetaz itzengo dizuet. Gu berez, Sakona etxaldekoa gea Azpeitikoak, ez? Bueno, ikuste zuen bezala, hemen honi kalabaza artian. Hemen eukiko ditu igual, ez dakit, baina zazpi, zortzi, bariade ezberdin, ez? Berez, kalabazan garaia jasotzeko izaten da udazkenian. Izango litzake, iraila, urrian, azaruan, ez? Baina konkretuki dago kalabaza bat, da goiztiarrena esango genuke, eta, nire guztoz, niretzat honena, ez da, potimarron kalabaza. Da, kalabaza txiki bada, kalabaza gorria, eta hau ja ontsen hazigea, ez? Normalian ustailan, erdi, bukaera beti azten gea, lehenengo aliakin, eta hau ez egiko dute ematen, ia gabonak arte. Izen frantzesa da, eta frantzesak esaten dile marron da gaztainai.
Eta egila da, kalabaza honek daka gaztaina guztua. Ez da probatu dezu, baina probatu ez bazue, probatu, eta da oso kalabaza berezia. Kalabaza ekoiztia oso erreza da. Normalian gu haue landatzeitu apirila bukaeran, maiatza hasieran. Iten deuna da, plastiko hilera batzuk ipintzeitu, batiz belarrai kontra egiteko, ez? Orduan, landatzen dira, normalien metruan bat, o metro tarditik bat, eta gero bera, ez, juten da, zabaltzen. Zabaltzen, hasieran belar batzuk kentzen da laundu inberdi jozu, baina ailatzen da momentu bat, bea dena jaten du, eta hor azpila belarrik izta ateatzen. Normalien kalabaza denak gero eta gehiago saltzen dira. Garai baten, ni goratzen ez, oin dela 4-5 urte, ez gu hasi ginean potimarrona batiz bat, ez, azokan da saltzen, jendiek etzun ezautzen. Eta hasieran, jendiek pixka reparo pixkatek, ezan, naranja, kalabaza txikila, naranja, gero gaina ezatezu azalakin jaten dela, eta, jendiek kostaintza jo, baina oin ja jendia probatu duna, oin ja saltzen da oso ondo. Ikuste zuen nire inguruan ez, kalabaza ze oztopiloa don, kontura berdeu kalabaza bat da landare bat 2-4 metro azten dana. Kasu honetan kalabaza txikila da, pixu gutxi daka. Eta nahi izan ezkeo, balkoi baten itia do kalabaza hau, ez? Eta de hecho jende asko egiten du. Lorontzia handi bat ipini, landatu kalabaza bat, ipini 3-4 kaina, ez, tipi indio, eta area lotu. Eta ikusiko zue, udazkenia ikusi zue kalabaza txintxilizka, oso politia hongo da, eta gaina etxeko kalabaza jango zuen. Lehenengo kalabaza dau, eta ondik igual koloria hartzeko egongo da. Baina, berez, izan berdu, naranja. Ikusten, ondikan falta zaio. Ondikan ikusten zue, da berde puntuakin, hau gero, kolore olago txia bihurtzen da. Bueno, Joseba, hemen geratzen naiz ni, nire kalabaza heldu gabe honekin, pentsatzen da amendik amoz zeuneroko bale izango ala. Venga, ugen arte. Ona ez, Mikel, ona, izketan, baratzian, eta pertsona ona ikuste zaika izelare bai. Ez dakit, nahekenien etorri honea gurekin, ja erreportaia pia indituk, bestela jungaituk erreportaia gehion bila, inaekena, baino, gehion nahi diago irikusi. Besarka da handi bat, eta gurian jarraituko deu. Bueno, hemen txe, kuiatxua gaidia martxa hartzen, esan deun bezala ingo deu, majau bat prestatu, geho bertan sartzeko, eta hemen txitxiroen masa jain dezu osondo. Hau utziko dugu hemen, da geho urrengo bloketxuan, jungo gaia, prejiten taluak izango galia bezala. Ingoitugu pixka potologuak, Zeratikan txitxirio puxetazka, eta horre zeratikan. Bueno, izu majaua lagunduko jazuiten. Venga. Hemen txedakau hau, ingozuna da, lehen da biziko eta behin, 2 ale batzui zuritu, 2 ale batzui zuritu eta berta bota, eta aurren horrekin txikitu ingozu. Zeratikan tomatia botatzen bai dut, botatzen dantzan jarriko dira, eta ez ondo txikitu. 2 ale ondo txikitu, gio pipermina, kominua, eta bukatuko dugu tomatekin. Nik jungo naiz kinoa egosten. Bale, bagoaz, lana jarritugu, eta mingaina jarritu berdi ematen. Bueno, mozorruak. Baki mozorro berezila dazkazuela. Gehien bat zuekin dakoak, ez da? Bueno, bai, guk... Garrantzitsunetakoa. Bai, lehen aipatzen izun baloreoitako bat guretzako da kontsumismoa baita, ez? Eta orduan, gu nahi duguna da, aurrari erakutsi gutxi kontsumitzen edo kontsumismo eza hoi ze garrantzitsua den. Ze garrantzitsua, ze gaine emateu festa guztik konsumismoen sartuta dago. Bai. Hau, eta erosin behar da, eta traje geroz, eta hori da, lehen esaten izuna, Halloweenek badaka kontsumismo hori guk aldarrikatzen ez dugu. Bai. Orduan, guk... Ia Ameriketako festa guztitaka kontsumismo, ez da? Oidek. Bai. Joseba, hau zen lau puskain taunea bota? Bai, lau puskain geberrexako birrintzeko, eta... Guk iten duguna da, Joseba, etxeko arropa zarrak hartu, eta arropa zarrakin iten dugu mozorrua. Ordu, berriz ere, herritarrakin, komunitatean, ikeramaten de gauza bat, ni bestia, konpartitzen dugu, ni josiko du. Ordu ez du bakoitza bere txeniten, gero elkartze zeatere bai iteko histori? Bai, gau beltzako bezperan alkartzen gea, eta ludotekan alkartzen gea denak, eta iten dugu kalabazak ustu, eta mozorruakin, eta alkarrekin. Mozorroiek, ze izan berdue, bildurtzeko, barrera arazteko, o bakoitzak bere ikutu ematen dio, nola da historia? Gau beltza da beldurtzeko, ez? Beldurtzeko. Gu normalin iten dugu maindire zarrakin,
egin, edo etxeko arropa zarra, bazulatu, eta ez, galtzak gaieka bat moztu bestia ez, manga bat moztu bestia ez, bueno. Eta asko etortzen dira aurpegi jastali jakin. Bi zuloin, abuan ere zulo bat, eta aurpegi jastali jakin. Bai, zautzen mazu sustu gutxe emateu jendiak, ez da? Ez tezunean zautzen sustu keino mateu, ala izatea. Eta batzuk ere etortzen dira, bueno, jartzunen bada oitura baita ere, lastozko txapelakin ere etortzen da jendia, Bai. Iten dugu gaubeltza den aurreko larun batian, antolatzen dugu taller bat, eta taller hortan iten dugu kalabazak ustu, kalabaza asko eramaten ditugu, orduan aurrakin eta familiakin, eta ustu iten ditugu, beldurrezko aurpegi diferentik eta jarri, eta egiten dugu arropa baita. Arropa pila bat eramaten dugu, jartzen dugu erdian, eta joten gehartzen bakotxa gura arropa, jostorratzak eraman, goraiziak, eta... Eta gero zebitze biegun krema kalabaza jaten etxian, edo marmela ditezue, o zer ez, gero, horiek erabiltzen ditugu gaubeltzeako. Azila kentzen jogu, azila jasotzen dugu urrengo urte bateako, eta gero jartzen dugu azila horiek joten geha, aurrakin landatzen baserritan, eta orduan gero aurrak ere ikusten dute prozesua, nola kalabaza hori. Ze garrantzitsua. Bai. Eta zezan bilan izunekane, ze guten da, aur gehiago, gaztia gehiago bihar dia... Bueno, da familia giroko festa bai, Joseba. Orduan, familia osoak etortzen dia, aurtsuak ere etortzen dia, helduak ere etortzen dia, pixka bat denetik. Nerabe batzuke bai, txaneu denetik. Pentsa puntatzen bagia, 300 pertsona, denak ez di aurrak, denetik. Eta aurten, berritasunik topatuko dugu bertan, edo zer topatuko dugu? Bai, aurten induguna da, lehenengo aldiz, gaubeltza izan berrian, urriako 31 gau bat bakarrekoa, zabaldu indugu, eta antolatu dugu, aste oso batean ekintza diferentiak. Aste nauzi jain aldezu horren, Gaubeltza astia antolatu dugu. Ona. Indugu beldurrezko oipui kontaketa aurrantzako, aurre eta helduantzako doluaren inguruan hitzaldi bat antolatu dugu, ze iruditzen zaigu garrantzitsua, ze gauza horiek ez dianak hitzeiten, eta... Eriotza oso gai tabua dakagu, bereziki aurrakin hitz egiteko orduan hitzaldi bat antolatu dugu, psikologo batekin, horren arira, antolatu dugu nerabiantzako beldurrezko filmak, kalabazak ustutze tailerra, eta gero ingo dugu baitare, kandelan inguruko historiak. Eta orduan, herriko gaztetxuak, antzerkitaldeko gaztetxuak kontatuko digute beldurrezko historia, beldurrezko ipuintxuak, ludotekako aurrantzako, eta, Ondo, zehatzen eta aspertuko, aurten ea reindezu ez, da? Aurten bai. Ze ona. Pixka bat, atera dugu herrira, herriko eragile ezberdinak, baita ere bitu, Oiartzunen bi ikastetxe daude, eta bi ikastetxetako gaztetxoak haidi apaingarriak eta sortzen, gero herriko komertzioetan apaingarri horiek jartzeko, orduan herria osuare pixka bat mozorrotzeko, eta... Earra lia dezen egane, aigatxuk. Bueno, eta badakite bai hor abestu pixkatu, ez dakik kopla batzuk, oso izaten dia horre bai, ez da tarten? Bai, Jon Martineri eskatu genizkion kopla batzuk sortzeko. Ja bada urte batzuk, eta orduan Jon Martinek sortu zizkigun kopla batzuk, eta kopla horiek ere abesten ditugu gaubeltzian. Ikastetxetan lantzen dituzte, ensaiatzen dituzte, eta gero gaubeltzian koplak abesten ditugu. Eta kopla horiek ze abesten dituzue? Kalez kale, o gune bat, horreko plazan? Ez momentu batian, bai, suara botzen dugunean, beldurrak eta surtara botzen ditugunean, eta momentu hortan koplak abesten ditugu, eta gehiago ondoren ibilbide hasten dugu, beldurrezko ibilbide hasten dugu. Beitu, hau, mamua izango bazan bezala, Bale, Eta gero la eman papillatxo bat iteko, eurre eman, Vale, eta kopla horiek, bazkizu, abestia aldituzu bota hemen, edo pusketa txiki bat, edo... Bueno, enaz oso abeslari hona, Joseba, enaz oso bertxolari hona. Lasai, nire itea abestia, lasai onzaite, lasai. Bai, da, zilargilargiaren zain, gaua bihurtu da gaztain, badiren gauzak, ez diren gauzak, denak nasten dira orain. Eta gero daka, bigarren kopla bat, baina, lehenengukin... Eta orduan asmatuzun kopla hori, eta urtera kopla horiek izaten dira, ezta? Ja, festa horrenko kopla dira. Bai, Jon Martinek espreski hortako. Eta gero baitare, Oiartzunen Aitor Arozena txistularia ere hor dugu, eta Aitorrek ere sortu zigun suzko akerrarentzako ere abesti bat. Ateratzen da, herritan oten da zuzko zezena, ez? Bai. Bueno, Oiartzunen do zezena eta do akerra baitare. Eta orduan gaubeltzian pentsatu genuen egokiagoa zela akerra eta ez zezena. Eta orduan Aitorrek ere sortu zigun txistuakin abesti bat akerrantzat. Orduan gaubeltzian akerra ateratzen denean, bere abesti propioa daka. Bai. Ona.
Earra, orduan, earra. Bai, festa polita, torri bat polita egun batin, Festa, adibidez, hombre, gaur gabian, aukerakaten, bai, gure zautzen ez ozein berko duta, ez dakit. Bueno, Egi esan duela, bastar askotan dakagun festa, danetan ezin egon, baina saiatuko gea, gonbidatua, Eskerrik asko. Eta orduan, herri alboko herritak dik eta jende asko juteak, indarra hartzen nahi da, herriko festa... Esango egun potentenetakoa gelditzen nahi dela? Ez, potentenetakoa... Herriko festak izango ja, betikuak, bai, eta guretzako oihartzunen potentia iotiak dira. Baina bai, arrazoizu, guazikina 2014an, eta orduan inguruan etzen ospatzen. Eta orduan inguruko jende asko etortzen zen gau beltzea. Gaur egun ja, horeretako ospatzen du, Astigarragak iten du, Pasaian txokiten du, Pasai doni banek ez dakita urten ingo du, baina inguruko herritan iten da, orduan normala den bezala bakotxa bere herrian gelditzen da, ez? Baina alare guretzako gau beltza oso gau garrantzitsua da, bai. Festa polita da, eta jende asko hurbiltzen dira, bai. Ba, ze garrantzitsua loko gauzak itia, ez da, eta aurre amatia, eta geho jendia, ba hori... parte hartzia eta... Bai, guretzako garrantzitsua da. Elkarlan ibiltzea, zeatik gaur egun bestela, emateu baita herritan, bai, guzti hautzen gatzeko, bakoitzak gure eraibiltzea, eta olako gauzak herria bat itegu, ez da? Bai, guretzako garrantzitsua da parte hartzia, herriko eragileakin, herriko ikastetxekin, herriko norbanakoakin, guretzako garrantzitsua da, bai. Eta gure baloriak aldarrikatzia, eta lehenu aipatzen izkizun horiek, ez? Bai. Eta guztia, nekane, hontan bakarrikan sartu zea, oso herriko saltza guztietan sartzea. Bueno, ni perregil xamarra nago bai, ez dut gezurrik esango bai, perregil xamarra nago bai. Eta ze saltza gehiotan zaude sartuta, ze gauza gehiago dituzu. Igual zeste zuiten da lehen bukatzen dugu? Ez, baina, bueno, bai, toki askotan ikusiko nazi. Eta iten dituzun gauza horiek zure lanakin zer ikusia dakae, edo... Bueno, nik iten du lana ludotekan, herriko ludotekan urte asko dara matzat koordinatzaile bezala, ludotekako koordinatzaile bezala. Eta orduan gauza batzuk bai iten ditut, nire lana bidez, baina nik herrigintza matxe dut, eta herrigintza berdut nire bizitzan. Orduan, nire lanaz aparte gauza askotan sartuan oz, herrigintza behar dutelako, eta herrigintza matxe dutelako. Eta orduan, hortxe hitzenaz, xaltxan aiaka batea eta bestea, bai. Ze ondo zu bezalako jendia hotia, nekane, ze ondo, ze biharra dakau, geotaket jo gainea, geotaket jo, biharra. Nik berdut behintzat bizitzeko, lagun arte horra, eta neon gauza bat antolatu, beste antolatu, eta benga baningo du gau, eta holako baloriak transmititu, eta, bueno, ba... Eta hau asko aldatu da zu gazte zinenetik goen arte, o leheno jendek gehiago murgiltzen zan, leheno jendek igual... Denboa gehiago zeka, baina denboa gutx, no ez dakit, nola ikusten dezu panorama? Bueno, nien azau sartzen esatea jendia zer don edo nola don, nik sentitzen dut ordunta egoistagoa gehala. Ordunta gure zilborrari gehiago behitzen jogula. Eta txiki joingea, familia txiki joingea, bestia bakoitza berea dikoala, ez da? Ordunta empatia gutxio dakagu, eta ikusi besteik ez do mundua nola don momentu hontan, eta niko sentitzen dut ez, baina bueno. Ba, esan duten bezala, ze biharra dakaunekan ezu bezalako jende hotia. Ai, ama. Bueno, eta hemen txe, aigea, ikusizu nola aurreatutugun histori guztik, gero kinoa pregituko deu, talok prestatuko ditugu, hemen txe ikusizu kalabaza ize fundamentu eman dion bota ezu mahauakin, eta jungo gea reportei bat ikustea, eta segituan gatoz, dana bukatzea. Noa jungo gea? Koko tabernara, eta gaur ringo igue, talua, eundokoa, ikusiko zuen, gauza berezi mordo batekin. Guazen ikustea. Eguerdion guztioi, Janire naiz eta hemen gaude Gasteizen Koko taberna ezagutzeko. Taberna hau aurtengo abuztuan ireki genuen, jendeak eskatzen zigulako talo taberna bat irekitzea. Zen nire aita talo txosna bat dauka eta han jendeak eskatzen zigun talo taberna bat irekitzea. Eta txosnatik, animatu nintzen taberna irekitzea. Hemen tabernan guk irekitzen dugu asteazkenetik igandetara. Orduan batez ere arratzaldetan egiten dugu lan, baina larun batetan egun osoan zehar. Gure bezeroak adin guztietakoak dira. 18 urtetatik 60 urtetara edo askoz gehiago. Taloa mundu guztiari gustatzen zaio. Kontatu dizuet gure historioa, goazen taloak prestatzera. Orain zukaldera sartu gara, taloak prestatzeko, 4 talo desberdin egingo ditugu. Veganoa, txokolatezkoa, txistorraena eta irugiarra. Hasiko gara taloaren masa egiten. Behar ditugun osagaiak nahastea dira hartu irina, gatza eta aura.
Nire aitaren txosnan ikasi nuen taloak egiten. Masa egiteko nik begi biztaz egiten dut. Ukiminaren bitartez eta biztaren bitartez, badakit noiz eginda dagoen. Niretzat oso garrantzitsua dena da maitasuna ipintzea masari. Orduan, homogeneoa egotea niretzat oso garrantzitsua da. Guk masa prestatzen dugu egunean bertan eta momentuan bertan. Gehien eskatzen den taloa txistorrarena da eta gero atzetik hirugiharrarena dator. Baina azken aldi hontan bai eskatzen ari dutela pila bat veganoa eta txokolatearena. Gure taloak glutenik gabekoak dira, orduan horregatik zeliako dun pila bat etortzen dira ona, eta gure barruko produktua bai saiatzen gara glutenik gabe izatea. Bale, orain masa zatitxo bat hartuko dugu, eta forma emango diogu taloa plantzan ipintzeko. Larun batean 150 martalo edo saldu ditzazkegu. Eta jendea eskerrak eman dizkigute talo taberna bat irekitzeagatik. Ze horrela urte osan zehar janditzazkete taloak. Taloetaz aparte ipini ditugu kroketa razioak, pekeñoak, bebai chili cheese direla gaztako bolita batzuk jalapeñoekin. Pintxoak bebai ipini ditugu, eta larun bat eta igande goizetan tortilla patata. Bale, taloa prest daukagu, guazen hau eta beste osagaiak plantzan ipintzera. Bale, talo hau badagoenez, buelta emango diogu. Orain barazkiak hemen berotzen daude, txokolatea ipinoko dugu taloaren gainean urtzeko ondo, eta txistorra eta hirugiharra plantzaren gainean. Txokolatearen prest daukagu, eta orain guazen besteak osatzera. Bueno, Joseba, hemen ditugu gaur egin ditugun taloak, probatu nahi baldin badituzue, etorri Gasteizera, Koko Tabernara. Agur! Hau paia, nire, zure eta festaz iteuna, guain egunero tabernan, Ona, egia zan, hor betu jarri talua, bat veganua, ona, oso ona, gio, txistorra, hirugiharra eta txokolatiana, eta ni hor baserri bat egun itzan behin da. Ziona dan, txistorran talua eta hirugiharran eta, zatezun, guk bezinoen akuten ginen txokolatia zekalako. Leno, igual hirugiharra etxe askotan zion, eta txoixue bai. Baina txokolatia etxe honetan. Eta hor izatezun beti, txokolatia zekan bizilagun batek beti pixkate etxe honeko zian, da beti area jute ziala txokolatia nanbila. Egia zan, honena batekin hasi eta bestekin bukatu. Bai. Oso ondo. Bueno, lagunak, bezarka da ondioa, jarraitu horrela, eta gu hemen jarraituko kosinatzen. Egia zan, menu engo nunik aurrena barazki duna, geho txoixua eta txokolate bukatzen. Aio, bontxemen, ja, goziakin nago. Bueno, nekane, jarraituko dugu gurean. Ingozuna da jogurran saltxa prestatu, bale? Venga, bai. Jogurran saltxa prestatzeko, emango izut. Hemen, hau da, asala teatzeko limoiai, berta botako zulako limoian asala, behitu, igual pixkat ontzion eta pasako zugo betu igurkorea, bale? Emango izu goiara bat, eta ingozuna da bertara bota, batzuia txiki-txiki inda, gio, asala, txorrito txiki bat eta jogurra, bale? Lehenengo baratxuiakin hasiko nago. Lehenengo baratxuiakin hasi eta gainuntzekoak egin jarraitu. Oso ondo. Eta gio ingo zuna dare bai, kolore pixat emateko perexil tanto bate bai botako. Ezin falta perexil hemen, ez? Ezin falta, aita esateziak ezai despistatu, Joseba. Venga, hau martxan, ingotena da. Hau, ia zukatuta dago, baino jarrikoet iragazten, pixkaten, eta gero salteatu ingo dugu. Vale, hau listo, hoi listo. Eta, bueno, nekane, eta gau beltzakin etorri zea, baino gauza gehiokin bai etorri zea, ikuset bili buruzka ateituzula, eta ekarrituzula gainea, zea, sendabelarretan aditua zea, ez da? Bueno, aditua, afizionatua. Afizionatua, bili buru iteko, eharra, egia zan. Esan diate zurire gustatzen daizkizula, eta... Asko gustatzen zaizkit, egia zan ere izekore bai gu betire zukalden gozo gintzan beti eukitugu, bai, jakiak, belarrak, azkenian... Aita beti esateu, nundik sartzea gaitza eta nundik sartzea ona, hautikan. Eta belarretan hor asko daude gila esan, ez da? Bai. Eta ez dakit, zeto batuko deu liburuetan? Gure bazterretan dazkaun zenda belarrak edo... Bai, bueno, ni saiatu naz liburu hoitan gure senda belarrak egon dakezen, hor 50 senda belar daude. Bai. Eta niretzako garrantzitsua da kale atera eta jakitia, ez? Belarroiek zein dian, zei izen duten, zertarako balio duten, eta orduan, bueno,
gehienguak, badago aloe vera, ez dela igual hemen guria, baina, bueno, gehienguak dira gure zelaitan, gure baratzetan aurkituko ditugun belarrak, ez? Berbena bat, pasmo belarra bat, ez? Intxusa bat, bueno, ezaguna zaizkigunak edo... Eta hoi guztitatikan, zein da belarroietatikan adibidez esatezuna igual errexen aldana erabilita ez teuna erabiltzen, edo bakita asunare, bai, asunakin zea, jendia tortilla iteo, beste iteo, esateu oso ona dala, eta jo ez teu erabiltzen, zapaldu iteo, eta desbrozaurakin moztu, eta bota. Asuna esaten dute, ez dugu itxurarik, ez dugu kulturarik jateko, zuk asuna esaten zugu koseina esaten dugu, ez dugu kulturarik. Baino espinaka, baino propietate gehiago dituzte, onago omen da, mino, joten ga supermerkatua boltsa hartzen dugu eta boltsa botzen dugu, ez? Boltsa bat, zeatik etorri dana, boltsa sartu duena, eta gize, eta geho belarra, bai. Eta osina dakagu dozein tokitan. Egia da, Joseba, jamer badugu belar bat, garrantzitsua dela, nun eta nola zidan. Errepide bazterran otxixateko baten ez dugu hartuko hortikan, ez da? Oidek. Oiek ebai gu bezala jateuna dia, ez da? Eta gero, bueno, gaztiare, bai, goxua, bigunia. Bale. Bai, ez zarratai, bale. Hori izan, animale guzti nik hori askotan esaten, bueno, potxoka askau, eta baita ere baserrin behiak, eta horiek ez diebiltzen belar zarz luzian da, zirratxan behizik, eta beti brote txikik eta fresko garrapatzen ibiltzen dira, ez da? Jateko berdina da, jateko berdina. Jogurra botako ziot? Bai, bota jogurra, gio limoia eta gio perexila pikatuta. Hoi listuak hau, hemen utzi eta aparte, eta hemen jungo nahi salteatzen kinoa eta hemen talo prestatzen. Bale, ingotena da hau, behotzean nian botako, bai, ja behotu zaigu, botako dugu bertara, haure, arbitzea, eta bertan gatza pixka botako, lehen urai botako diot pixka, baina guain beste pixka botako dugu, gatza, eta ebai piperra. Vale, hau listo. Pinterra dik, Joseba denak, Pinta hona hartzen nahi da dana, bai joa, txerrik itxarraka dana, bai joa. Bueno, eta bertan, errezetak topatuko ditugu bai? Daude errezeta gutxi batzuk, asko ez, baina gutxi batzuk badau, intxusakin badau, eta pareta belarrakin ere gauzatxoa badaude errezeta gutxi batzuk, bai. Eta hori guztian, ze ikasi zu, gure lehenokotatikan, zure aitona monetatikan, kanpotikan ikasi behar izan dezu, beste liburuzkatatikan? Bueno, bai, bilin nintzen gaztetan beti hola afizioa, eta hasi nintzen monakin, eta makin etxian, eta gero bilin nintzen oihartzunen, baserri baitare, baserritarrakin ikasi nahian, niretzako garrantzitsua da, atxona monak ze transmititzen diguten, eta horri bilin nintzen, atxona monaskokin, eta gero, bueno, betikua, ez? Zen nahi zu oparitzia urtebetetzian edo gabonetan da, senda belarran liburu bat, eta orduan hartzen un liburuak, eta mendira joten nintzen, eta belar bat hartu, bilatu liburuan, etxeakarri, eta hola, poliki, eta... Eta ikuste zuen ben senda belarroietako asko azkaula, giore bai ikuste, ja, seri bustanak bazterretan, eta gizeta. Nik uste bado, eta jendiauan, aida, afizio hartzen eta, pena, ene iruditzen zait pena, zuzaten zuen, askotan, zanpatu iten ditugu, desbrozadorakin atera, belarra asko ere igual ipurditik ateratzen ditugu, zaina eta guzti, eta... Horiak bertan bera gelditzen dira, Oidek, ez badugu zaina ber, ez dugu zaina eta guzti ateako, ze akabo belarroiaz da gehiago ateako, eta, bueno, falta zaigu pixkat kultura pixka bat, ez? Mino, belarrak eta badaude, bai. Eta geho, ukenduak iteko eta teknikak eta ere topatuko ditugu bertan, edo... Tomat ere bado, bai, Joseba, bai. Ukenduak iteko ere, errezetaren bat ere bado, bai. Hola? Bota, bai, horrelaxe bota. Hemen ikusi zuen, ingoitugu talo antzeko tortita berezi batzuk, ez dia talo berdina izango, baina ikusiko zuen ze gauza berezi eta goxuak ateako dian, Bale, bai, joaz honekin, Zeusaia, hemen, Joseba? Egarra usaila botatzen, Zuk limoian, ez da? Nik limoian ere, bai. Ze freskagarrian. Jasan horire, askotan, etxea jun, ez daki useran, ura ez dene, limoi pixka bota ura eta, nik egunero daten dut. Ez ditanto bota, eta errefresko, natural bat itia dakauna etxian, ez da? Nik ura limoiak nina, beti frigorifikuan, eta nik egunero edaten dut ura limoian. Oso freskagarria da. Bai, nik ian izan dete bai, baserri baten ikasi nun gaina hori, ite zuen, goizian, ura irekin, Gio, bota bertara, nola da beste belarrori bai, jerbaluzia hola bezea limun zaporea kan, eta hartzen dezu, estebia pixkat, urberotan jarri, eta gero ostutzean nian ur hori, fresko-freskoa, gainea, propidea dia dazka, eta esatezu, eta iriki berbeste freskagarri arraro ikan, da betu ze gauza ona gorputantzako, ez da? Joseba, gehiago edo nahiko hola? Hola nahiko, nahiko, baitu hemen, talo, buelta eman berdio, ateate zeigun osoikan, epa... Zatitu inzait pixka, baino, bai joa. Eta beste hau ere bai, huelta mango jo, etuz eta lotxo inditugun.
Talotxoa baino piltxuak ematen du, baina ikusi goxo gatako dira. Bale, haure guelta egea. Eta bon, Joseba, neri tanta pare bat? Bai, postu, tanta pare bat, eta pexia pikatu, eta hori listo dakazu. Bale, ba. Eta belarroie guztitatik zin izango zenun astuta dakauna estiula baloirik ematen, ni uste gehienkuak, baina... Bueno, astua baino gehiago niretzako pena ematen dit, badiala belar batzuk Euskal Herrian oso erabiliak betidanik. Eta galtzen nahi dianak erabilera otxura hori, ez? Hor badakagu berbena bat, badakagu pasmo belar bat, gure etxetan garai batian horrekin sendatzen zian, horrekin berbena, pasmo, belarra, euskeraz pasmoak esan nahi du infezioa, ez? Belarran behan izenak esaten dugu infezioak entzeko eta asko erabiltzen zian, intxusa bat asko erabiltzen zian, eta gaur egun, bueno, ez dute esango galdua daudenik, ez daude galduak, baina bai falta zaigula otxura, erabiltzeko otxura hoi, ez? Bai, agia esan, nire behin gertatu eta esan, hemen dakat, batek papilomaka, bai paeteko belarrakin itezu ukendu bat jartezu hor lau gaut eta junitea. Eta azkenian jutegea meikura, jutegea ez dakizen bat gauza iteitugu, ez zaigula juten, da ez gea juten medizina tradizionalea, ez da? Ez, gutxi. Eta, bueno, nik ustutuan jendia izi dela, poliki, baino. Bai, janarian bezala, atziak hain behar deula karra, marruak bezala, eta lehenoko jana janda, betiko jana eta historik. Bizigean ritmoa ere da, pastilla bat hartu sendatu eta jo. Eta ez... bat hartu eta segi aurrera. Eta ez dugu ikusten dundik datorren gaitza gainera, ez da? Orduan, bueno, igual inberko genuke gure bizimodua pixka bat, beste ritmo batekin hartu, beste lasaitasun batekin, ez? Bai. Zuk belarroien bilatak jutezea mendira, o zure baratzan landatzeituzu, o bakazu baratza? Bai, badakat baratza txiki bat, bai, jardin txiki bat badakat etxian, baratza txiki bate bai, eta ama ditugu bai, landatuak, eta gero, bueno, ekainian urtero amakin, eta senidiakin eta ukendu egiten dugu, eta, bueno, alkarrekin alkartzen gara, oire polita da, ez? Oire polita, ez da? Eta, bueno, eta bai, baditugu bai belarrak etxinguruan. Bueno, hemen txe. Gaur egun bada torta, hemen bukatzen junberga historia, Hau botako zio, Joseba? Salteatu zaiguta nahiko solte dakau. Bota, perejila. Hori bota berta, lau vuelta eman, eta listo dakau. Platera eratuko deu, jartzen batzuk alde baten, bestiak bestian, eta gero bakoitzak behan nahi duen bezala itian montaia, bale? Eta alde zuekarri nahazu liburu eta erakutsi oztoen bat ozeo-zeola nahezuna guri erakutsi. Bueno, ez dakit, niretzako liburuak, garrantzitsua da liburua oso argazki ona ditxulako, eta niretzako askotan pasatzen da sendabelarran liburutan, bazoaz belarra bila, eta igualdo argazki batin bi belar, eta orduan ez dakizu zehazki. Eta nik liburuain unian, niretzako baizen garrantzitsua... Hori garbeta garbi guztia, ez da? Bai, zuk liburu hartzen zunean satia. Ai, ez dakit... lagun duzu, zeuko atera dituzu argazki joie dana? Ez. Atera ditu argazkiari profesional batek, menionian itzan, apie de kañon esaten den bezala, bere onduan, argazki hau. Ez zuen atera argazkilik, nik agindu gabe esango genuke, horrexegatik, ez da... Pixka bat niri pasa ez eidalako ikasten, zema kosta bereizten edo askotan liburu asko marrazkila dira, lorian atordun. Eta, kasu honetan baditu oso argazki honak, ez? Hau zautuko dek, ez? Bai. Ze gaina... Pasmo belarra. Eta hau adibidez, zertako erabiltzen zuzu pasmo belarra? Bueno, pasmo belarra erabiltzen dugu pasmoa, infekzioak entzeko. Esan desuna, ez da? Da belar bat oso erabilia Euskal Herrian, baina kontu handiz erabili behar den belar bat, baina ukenduak eta itxeko, oso... Danian bezala, pasatzen bagea arriskuak ezkago dutzia, ez da? Claro, ezin dugu pentsatu, naturala dia, tengo du nahi dutena, ez? Azeri bustan ere, Joseba, ezaguna da. Azeri bustan ez da kolagenuantzako eta oso garrantzitsua da, ez da? Eta remineralizantia da, baitare, berbena, bueno, asko daude. Ondo. Intxusare, ez? Hau sukaldatu beharko dek egun batian. Hor dakat nik landare bat nire terrenon, eta lenguan amuna bat izan zitzen, baka sartzea, eske uste dakazula zuaitz bat, sauze bat dana, eta uste balio dura, baina nahi bertaraino junta. Sartu nahi esunean da, juntzan da, alazan. Intxusa da, sauko, Joseba? Sauko. Bai. Sauze da beste bat, baina bueno. Vale, bueno, bagoaz platera eratzea, hemen jarriko du berdin kinoa salteatua, horrela, vale. Beste alden jarriko jo, prestatu deun kalabaza. Azeitxura, Joseba. Tauzaina, hone botatzeuna, Oa, indiun majauak erra bizitasuna ematen duena gauza, Bale, ni uste hau gola, hemen lau talontzako izango bata, hau hemen, eta gero jarriko ditugu hemen, prestatu ditugun talotxoak. Horrela.
Ona. Eta horrela. Ona! Ondo. Vale, listo. Hau hemen. Horrela, lagungarri. Hau albon, eta hemen txe, benta pixka jarriko. Benta ez. Perexila lagun. Vale, listo, dakau. Horrela, xe. Bueno, mila esker, hemen izateatik, plazerra handi bat. Bai, iri. Bulta bat emango jondiko ni, asko gustatzen eta belarrak eta gehiago zan hortik sartzeare bai gure osasuna. Eta beste gabe, behitu, torri zeigunean man. Naio berriz, hartzak sarteia eta... Hau dakata, haundik jaguakin emango jot, leheno ez da gelduta. Atxo! Kontuz gaur gabian, txintxo ebili eta susto jekin aberse gertatzean, Honek ez dizu emango suste gaina.